Kaixo, gaur ikasiko dugu bideotutorialak beste modu batera egiten. Hau da, aurkezpen batetan oinarrituta egingo duguna da, pantalla irudiak erabilita, aurkezpen bat sortu, jun azaltzen ahoz. Da hori egingo dugu Microsoft PowerPointekin. Honek ematen baitu aukera, grabatzen juteko, aurkezpena ikusten ari garen bitarte. PowerPoint irekita daukagula, aurkezpen berri bat zurian. Eta hemen hasiko ginake gure aurkezpena egit. Baina lehenago komeni zaigu aurkezpen honetan dauzkagun diapositibak jakitea zer jarriko dugun eta zer azalduko dugu. Hortarako eskematxo bat egitea komeni zaigu. Nik egin dut beste dokumentu batean eskematxo bat. Hau da, lehenengo diapositiban azala jarriko dut, gero nola sartu kalendarren, ze bideotutoriala kalendarren inguruan egingo dugu, azalpen orokor batzuk kalendarren inguruan, gero nola sortu egutegi berri bat, gero nola gertakizunak nola zehaztu, gertakizunak nola sartu. Guk antolatzeko gure egutegi. Azkenik, nola partekatu, komeni zaigu azaltzea nola partekatu, gero ikasleak egiten duenean egutegi hori nahi dut partekatzea nirekin ebaluatzeko. Orduan ikaslei erakutsi behar diet nola partekatu. Eta bukatzeko agurra. Bueno, nik egin dut hasiera bat egutegiak azaltzeko ikaslei, azala egin diot, jarri dut izenburua eta nire izena, eta hasierako diapositiba hau egin dut. Hau da, azaltzen dut nola sartu kalendarren, eta orain egin beharko nuke beste diapositiba bat sortu. Mango diot, diapositiba berria, eta zurian esango diot. Urrengo pausoan azaldu behar dut kalendarreko gauza orokorrak. Beraz, joango naiz kalendarrera. Hemen daukat kalendar, eta aterako dut pantalla argazki bat guztiare. Joateko, esplikatzen gero atal bakoitzak. Hortarako, gogoratu, rekorteak, aplikazio honekin aterako dut pantalla argazki bat. Eta egingo dudana da kopiatu eta itsatsi Ctrl V orain. Eta itsatsi zait pantalla argazkia. Kokatzen dut ondo, eta orain joan beharko nitzake azaltzen atal bakoitza. Adibidez, azaldu nahi dut, hemendik egunak eta hilabeteak aukeratu daitezkela. Hortarako, emango diot inizio, eta hemen dauzkat irudiak. Nahi dut, gezitxo batekin, markatu, atal hau. Honi buelta emateko, klik, eta horrelako gezi bat nahi dut gehiago, orduan Ctrl C, Ctrl V. Buelta emango diot, markatu nahi ditut atal hauek. Orain testu bat sartuko diot. Testu bat sartzeko, hemen klik egiten dut, eta testu kuadroa agertuko zait. Eta jarriko dut hilabeteak eta egunak aldatzeko aukera. Testua jarri dut. Orain, testu handiagoan jarriko dut. Eta beste modu batera nabarmendu nahi du. Joango naiz hona. Hemen relleno emango diot grisa. Eta ingurua adibidez gorria. Baina fina ateratzen zait. Orduan, klik egin hemen, grosor, horrela. Zer gehiago? Hemen beste bi atal nabarmendu nahi ditut. Gezia kopiatu eta itsatsiko dut, Ctrl C, Ctrl V, eta hemen testua sartuko dut berriro. Hau, horrela egin beharrean egin dezaket, hau kopiatu, eta itsatsi, eta horrela kuadro guztiak berdinak aterako zaizkit. Ctrl C, Ctrl V.
eta testoa aldatuko diot. Eta honela joango nintzake atalak azaltzen. Listo, 3. diapositiba sortu dut. Orain joango naiz beste guztiak sortzen. Pantaila argazkia ateratzerakoan batzutan ez dituzte ni nahi dudana ateratzen, adibidez. Jo dezagun nahi dudala 3 puntutxo hauek ateratzea. Ni joaten naiz pantaila argazkia ateratzea, rekortes aplikazioarekin ez ditutziko. Ze aukera daukat orduan? Pantaila osoaren argazkia ateratzea. Hori dago teklatuaren goikaldean imp.pant. Tekla horri ematen badiot, pantaila osoaren argazkia ateratzen du eta kopiatuta gelditzen da. Joango naiz aurkezpenera, eta hemen kopiatuta dagoen argazki hori itxatziko dut. Ctrl V. Eta ikusten duzu pantaila osoa agertzen zaidala. Baina nik hau moztu dezaket. Nola moztuko dut? Hemen rekortar ematen badiot, heltzen badiot marratxo hauei, moztu dezaket. Rekortar, eta listo. Eta orain bai jarri dezaket nik hemen maiuskula, Ctrl C, Ctrl V, horrela joan naiteke, rekortes aplikazioak ez dira nagusten egiten. Egin ditut nire diapositiba guztiak eta orain emango diot grabatzeari. Eta hemen hasiko nintzake esplikatzen aipatu ditudan, diapositibetan aipatu ditudan kontu guzti horiek. Kaixo ikasle, gaur ikasiko dugu egutegi digital bat nola erabili. Komeni zaizue zuen ikasgaia antolatzeko egutegia erabiltzea. Lehenik Googleen sartuko gara eta saioa hasi behar dugu Googleen. Edozein aplikazioetan sartu eta gure Googleko kontua erabiltzailea eta pasahitza sartu. Gero, puntotxo hauetan eman ezkero, kalendarra aterako zaigu eta klik egin eta egutegira joango gara. Ikasiko dugu Google Calendar. Hau da ateratzen zaigun azalpen edo ikuspegi orokorra, orduan hemen daukazue eguna aldatzeko, hilabete aldatzeko, hemen dauzkadan, sortuta dauzkadan egutegi guztiak, klik eman horri eta stop ematen diogu. Suposatu egin dugula gure bideotutorial guztia. Orain exportar eman beharko genioke, hemen aukeratuko dugu non gorde nahi dugun, examinar, eta aukeratu. Drivera igo dut, eskubikoarekin, partekatu, jarriko dut edonorentzat ikusgai, eta kopiatu esteka. Esteka kopiatu dut, orduan orain joango naiz nire ikasegoerara, zehaztu ditut kompetentzia espezifikoak eta ebaluazio irizpideak, eta hasierako fasean jarduera bat da bideotutoriala sartu behar dut, ikaslei erakusteko nola egin behar dute egutegi digitala. Kopiatuta daukadanez, esteka itxatziko dut, Ctrl V. Aukeratuko dut eta estekari emango diot. Eta hemen gero ebaluazio tresnan jarriko dut egutegia. Ikasle bakoitzak partekatu beharko dit bere egutegia. Eta hori izango da nire tresna. Hau da, zerekin ebaluatu behar dudan kompetentzia hori. Eta hemen daukat ebaluazio irizpideak, baino ja hemen esteka jarri dut bideotutorialarena baliabide bezala erakusteko ikasleei nola egin behar duten beraien egutegi digitala. Eta horrela, ataza amaituta eukiko nuke. Gero, honen pantaila irudia atera beharko dut, baina egina daukat. Besterik gabe, ea baliogarria zaizuen.